ikasle batzuk etorri dira, haiek erabiltzen duten programa bat orkestera eta programa horrekin egiten dituzten animazioa, jokuak eta gero robota nola mugitzen den ere, asko daukagun eta funtzionatzen duen, erakutsiko digute. Bai? Andereñorekin etorri dira, Andereño Udela de la Peña da, bai, hain tutorea. Eta, proiektuen bidez egiten dute lan, eta IKT-ak guzti sartuta daude haien eguneroko praktika. Bai? Eskratzegunean egon ziren, haien proiektuak ikusten, eta hori dela eta ezagutu ditugu eta ekarri ditugu ona. Orduan etorri da Mudena, Iker, Garazi, Inigo eta Mik. Bakoitza dauka bere kometidoa historia honetan, eta, etortzeko ona, zaila izan da egitzak, guztiek etorren ez zutelako, orduan haien proiektuak aurkeztu behar izan dute lankideen, ikaskideen aurrean, eta aukeratuak izan dira. Esan dut, izan da zaila haientzat, bai? Pizkat urduri daude, baina, lortua da, haiek ez daude ikusta alako irakasle aurrean haien aurkezpena egiten. Bai, orduan, izen dago diegu haiek. Orain hasiko gara bera dana funtzionatzen duen. Eta... Bueno, Lasa, komentatu dugu Arraskoan zaretela... Bai, izan ditugu Arraskoak ertzeko, baina, hemen gaude. Bai. Ezakit ze bertsimina daukazuen hemen, igual zehozer aldatzen da, baina, a ber, Kristina komentatu duenez, gu Gallego Gorria eskolatik gatoz, Bilbon gaude, hauek dira nire seigarren mailako kideak, eta, guztion artean saiatuko dugu azaltzen apur bat zertan datza eskaraz zer den, begira, eskaraz batez ere da hemen agertzen dana, osea, hau da daukaten leloa, gauza da sortu, programatu eta gero saretu, konpartitu. Egiten diren lanak, normalean gero igotzen dira sarera eta han hartu aldituzu, aldatu, erabili, norberan bere gustora. Oso erabiltzeko oso erraza da oso intuitiboa, oso interfaz intuitiboa dauka, erabiltzen da blokeekin, eta bloke horiek egokiz kombinatuz lortu aldituzu oso emaitza zailak eta aurreratuak, ez? Egin daitezke animazioa, egin daitezke bideo jolasak edo errobotak, bale? Hori programa doainik da, deskargatzen da scratch.edu.mit, doainik da, software librea da. Orain eten da bertzio, hau hemen agertzen den bertzioa ez da aurreratuena, zera dago beste bat apur bat aurreratuagoa, baina, ikusten dauzene, hemen blokeak daude eta horretira kombinatzen direnak. Niretzat, aurkezten duen arazo bakarra da instalatzerakoan, eskolan instalatzerakoan administradore moduan izan behar dela. Orduan, umeek ere erabiltzeko bere ordenagailuan eduki behar dute instalatuta administradore moduan. Hombre, eskolan lehen hezkuntzan ez da egoten inolako arazorik, ez dakit nik zer gertatuko den gero bigarren hezkuntzan, ez? Baina, hori da nik bitzienez nire zarean topatu dudan arazoa. Arkatu instalatzeko, baina edo erabiltzeko ere. Eta erabiltzeko baita. Claro, instalatzen dozu, Online egin alda? Bai, online ere bai, baina, claro, ni ez naz larregi fidatzen zareaz, osea, ze normalean gure eskolan bitzienez oso komplikatua izaten da zareak ondo funtzionatzea. Orduan, guk egiten duguna da deskargatu, sartzen dugu ordenagailuan,
baina dauka arazo hori. Instalatzen duz administradore moduan, baina beste erabiltzaileek ez dute ikusten. Eta beste erabiltzaileetan ezin da instalatu ez pasara administradorea. Gitxienez, nire eskolan hori da gertatu dana. Instalatzeko bai administradore, baina erabiltzeko ez. Ikasleek erabiltzen dute... Nik sortu diet erabiltzaile berezi bat haientzako, baina izan behar da, con permiso del administrador, nire zarian gitxienez, Instalatzeko bai, arazo Igual daukazu ezuek beste filtro, edo gu daukagu beste filtro bat, baina hori da niri gertatu zaidan. Igual eskolan eta horiekin erabiltzen dute. Bai, nirean ezin da, baina bueno, hori igual... Bueno, orain hasiko gara lehenengo zera gutxiko dizunago, gure garazik egiteko animazioak, bueno, nik uste argiago ikusten dela zertan doan, ez? Zure txanda. Aurkezpena erakutsiko dizuet. Aurkezpena hau Scratchekin egin dut. Gehien kostatu zaidana pertsonaiak programatzea eta denbora ondo ipintzea izan da. Eta gutxien kostatu zaidana atzeko musika ipintzea izan da. Gehien gustatzen zaidan zatia, ume guztiak gaixo izaten duten momentuan da. Aurkezpen honetan Scratch zer den eta nola funtzionatzen duen azaltzen dut. Espero dut zuen gustokoa izatea. Pertsonaiak programatzeko fitxa batzuk erabili ditut, adibidez mugimendua, itxura, soinua, eta gertaerak eta kontrolak. Baina bere beste batzuk erabilia ditut, adibidez sentsoreak, eragiketak, bloke gehiago, datuak eta alkatzak. Eta hau izan da nire aurkezpena. Bueno, ikusi
duzu animazioa zelan datzan oso polita da, sartu daitezke soinuak, mugimenduak, baina hori da, eskratze egiten denarekin komplikazioa dauka, baina maila ezberdinak egoten dira, mugimendua lortzeko eta gero, egin alditugu ere jolas interaktiboak ere bai, eta hori da Inigok aurkeztuko diguna. Kaixo guztioi, Inigo Zureta ditzen naiz, eta gaur erakutsiko dizuet jolas bat egin dudana nire beste bi lagunekin deitzen direla Anartz eta Imanol, baina gaur ezin direla etorri, bale? Joku hau laberinto bat da, bale? Eta zuk kotxe hau zara. Eta ematen diozuenean banderita berde, eskatzen dizu zure izena. Eta ematen diozuenean enter, esaten dizu, kaixo zure izena ongi etorri lehenengo mailara. Maila ganditzeko etorri hona. Kotxea geziekin mugitzen da, eta objektiboa txanponara joatea da. Ikusten duzuenez, ikutzean beltza, joaten izazirara, gero, klikatzen baduzu kotxea, aldatu alduzu kolorez, 4 kolore daude, gorria, urdina, berdea eta gorria, nik utziko gorria, eta ea hartzen dut txampoia. Ikusten duzuenez, txampoian ikutzean esaten dit sakatu bi tekla hurrengo mailara joateko. Orain, ikusten duzuenez, maila orain zailagoa da egitea. Ikusten duzuenez, parte hau da zailena pasatzea, ze oso estua da. Eta txampona ikutzean orain esaten dit sakatu 3 horrengo mailara joateko. Eta hemen esaten dizu azken maila dela eta matematikako eragiketak egingo beharko dituzu. 10 bider 10 da 100. Baina txarto egiten badut esaten dit, txarto egin duzu. Eta ondo egiten baduzu, kentzen da barra eta orain pasatu alduzu problemarik gabe. Eta... A ver, zuk esan didazu. Non nahi dut. Noretek daki? 96. Eta, bueno, hartzen duzunean kofrea esaten dizu, kokoa irabazi duzula eta letra hauek agertzen dira. Orain pizka bat azalduko dizuet programa batzuk, adibidez, programa esaten du hau sakatzean erakusten duela, osea, kotxea erakusten dela, eta betirako baldin eta kolore beltza mukitzen joango da berreun eta 3 keda hemen eta eun eta 12 kedela eta gero adibidez hau dira
kotxa mugitzeko, adibidez berantzako gezia, gradoetaran behera, eta 10 pauso mugitzeko. Eta gero, adibidez, barreak egiteko, ipini dut, banderita sakatzean, eskutatzea barrera, baina 3 tekla sakatzean erakusteko eta 80 gradoetara ipintzeko. Eta joateko egizera 189 eta egregara 51. Eta hemen ipini ditu 3 variable datuak direla balore bat, balore bi eta erantzuna. Eta hau esaten du, ezartzeko lehenengo balorea bat eta 10 arteko zehazko balioa. Eta berdina bigarren balioarekin. Baina, ipintzen dudanean, erantzuna aldagaia esarri, ipintzen diot elkartu Hello World, ipintzen diot hemen balore bat, ipintzen diot hemen, eta balore bi berdina. Eta hau egiteko ipintzen dut hau asteriskoak edela bide. Eta hemen esaten dit, betirako baldin eta kotxea ukitzen egon, kotxea hemen dago, ukitzen egon, galdetu, eta hemen daude hau aspertzeko, eta esaten dit, zenbat da elkartu balore bat, elkartu bide, elkartu balore bi, eta hori, eta interrogazio. Eta esaten dit, baldin eta erantzuna berri, erantzun hau orduan eskutatzen da, eta uzten dizu pasatzen. Bestela esaten dizu, txartu egin duzu, eta beratzen die denei atxera, eta hau atxera nago, zera hemen. Eta atxera jasotzea bialtzen du hasierara, kela berdina hau baino, eta ipintzeko behera ikusten. Bueno, hau da pizka nola egin dugun jolas hau eta norbaitek dauka galdera bat. Ez? Espero niko dauka galdera bat. Denbora luzea eman dizu? Oso denbora gutxi geneukan egiteko, horregatik bakarrik daukagu 3 maila, baina guk nahi genuen egin genuen hilabete batean, hilabete batean aproximadamente. Eta zen basaiotan, astean? Batetan, geratzen ginen, Ikusten da, ikasleak erabiltzea denbora libre kontua da. Bueno, eskerrik asko entzuteagatik eta espero du gustatzea. Bueno, ikusi duzue hemen programa honekin matematikan gauza asko lantzen direla, koordenada kartesian. Zera aldagarriak, baldintzak, logika, batez ere logika gutxa da, ez? Hau programa, hau prestatzen zuten eskaratze egunerako, ospatzen dela urtero, orain dela urte batzutik ona, ez dakizen bat urtero emango dituen, 5-6 alondigan ospatzen da, eta han jendea joaten da eta aurkezten egin dituen gauzak, animazioak, bideo jolasak, robotak, horiek ari direla robotak egiten gero erauzko dizkigu. Ekarri dut hau da kodetu, ez da berdina, baina printzipio bera da, gauza da, begira dira bloke bebai,
ahokagarriak, hauek badira sartzen, eta ordenean egiten dute aginte segida bat, ez? Gauza da, asmoa da berdina, ez? Da programatzea ikasten, ez? Be bai, adibidez, eskuik dago, hau be, nik uste tarinago sortu zala, da berdin-berdintxoa da, dira blokeak, badoazela enkajatzen gidoi bat, gidoi logiko bat, eta horrekin lortzen dira liburuak, simulazioak, jolasak, bideo-jolasak, berdin. Guk aukeratu dugu, nik aukeratu dut Scratch, ze honek ematen digu lotura mundu fisikoarekin, ez? Lego Widu kit batekin, kutsa batekin, uste dut gero dagoela Scratch taller bat eta suposatzen dut ikusiko dela, hori da kutsa han dagoena, han etorten dira pieza batzuk, gehi motorra, gehi sensorea, distantzia sensorea, eta inklinazio sensorea, eta horiekin lotzen dozu programarekin eta egiten dira errobotak. Hauek egin dituztenak orain momentu honetan, eta orain erakusiko ditu. Egun on guztioi, ni Mikel naiz eta nire laguna Iker da. Eta gaur erakustiko dizuegu bi robota, kokodriloa eta tesalia. Hau kokodriloa da, eta... Hori, kokodriloa da. Hau kokodriloa da, ez da oso zaila egitea, baina, bueno. Instrukzioa gabe oso zaila da egitea. Hau, artesaina da, ikusten duzuen, ez? Igual, apurtzi. Gu deitu diogu Jimmy, gustatu zitzen zena, eta egile bat duzue oso erreza da, nostalgikoak eta programa, eta momentuz egin dudan laburrena. Eta errezek egin. Ze taldekoak zarete? Atleti, Real... Bueno, ugar atletikoak. Eta izbini dugu atletiren himnoa. Eta apurtxoat da, eta joan marzara, batzen molatzoak, zartzeko gana. Duri zartzen, Euske oso ona da. Atleti futxatuko digu. Eta hau da gure porteta. Bueno, gero kokodriloa, kokodriloaren programa da pizka bat ja komplikatuagoa, ze ikusten duzuenez hemen sentsore bat dauka, eta egiten duena da atzamarra sartzen duzunean, sentsoreak detektatzen dizu, eta... Hori egiten du. Ez que da juguetón. Eta hau izan da guztia. Niretzat Scratch, igual lehenengoz niretzat holan nabargarria izan zen zein divertigarria den, ez? Klaro, iruditu zitzaidan umei asko gustatu behar zitzaieta, ez? Baina, klaro, esan dute rekreotan egiten dutela, eta egia da, eta klase ostean ere bai egia dela, baina egia da be bai gela barruan ere egiten dela Scratch, ez? Baina, klaro, gela barruan denbora bat bilatzeko, Scratch egiteko,
egon behar zara nolabait justifikatuta, ez? Osea, ez du balio bakarrik divertigarria izatearekin, ez? Eta orduan, nire zera zen, ia hau benetan enkajatzen den gure kurrikulum barruan edo da bakarrik gauza oso divertigarria eta erakargarria, ez? Eta orduan, pues bueno, bilatzen agar kurrikulunan zelan enkajatzen den, nik beste gauzen artean aurkitu dudana izan da, desde luego, logikan guztiz, batez ere logika eta oso fina gainera. Ze, klaro, han neurtu behar dozu baldintzak. Baldin bada edo espada gertatzen. Zazpi baino gehiago bada, baina handiagoa bada edo txikiago da, edo zazpi bada. Neurtu behar dira gauza asko, ez da. Horretan ez gara kontzientziatzen egin arte. Eta honbentzat hori niri iruditzen zaidala, ikasketa oso interesgarria. Denboraren neurria, denbora ikasten da neurtzen bebai oso zehatza, ez? Koordinatu kartesiarrak, espazioan, lokalizazioa, ez? Birak, norabideak, espazio orientazioa, hori matematikaren aldetik beste gauzen artean. Gero, ingurunen adibidez agertzen den, hori ingurunen, gaur egun ez da ingurune, baina hau lana egin duen konparatzen iazko zerarekin, ez? Agertzen zen adibidez multzo hori, materia eta energia, hau lankidetza lana ez da bakarrik hemen agertzen, baina hemen justamente agertzen den oso egokia, ez? Guztion artean hori, zehozer guztion helburuak lortzerakoan berdintasun, ez parte hartze kritiko, arduratsuz jokatuz, bidetu zitzenan, egal pelo, vamos. Bloke horretan bebai, materia eta energia lantzen dugunean, indarren eta energia ekarpenen ondorioz mugimendua, forma aldaketa, gorputzen egoera aldaketak aurre ikustea, aurre ikusi behar da gure helburua lortzeko, ez? Zazpigarren eduki multzoan agertzen dira objektuak, makinak, teknologiak, errementak landu. Horrekin erabiltzen dira poleak, motorrak, sentsoreak, makinak lantzeko, egokiak dira haientzako, ez? Sormena eta plastikaren garapena, da hori, ez? Adibidez, eszenatokiak prestatzeko, hau da, eskaratze egunean, egon ginenean, horretarako prestatu zuten eszenatoki bat, material oso ezberdinekin, plastilinarekin, kon jamabiz, kartulina, margoa, eta horretarako, guk ikusi genuena izan zen, egon zala leku bat gelako ume bakoitzaren zat. Igual guztioi ez ari berdin programazioa gustatzen, ez? Baina igual oso trebeak dira errobota eraikitzeko, edo txartela egiteko, edo eszenatokia apaintzeko, ez? Iruditu zitzaigun leku bat zegoela denontzako. Hau be, eskeratze gunean izan zen, hori izan zen eraman zuten animazio bat, eta gu joan ginen eta asko divertitu ginen, oso atsegina izan zen. Eta ume guztiei segurazki, nire gelako ume guztiei gustatuko lizeeke hemen egotea, baina ezin izan dute, etorri gara batzuk, baina egin dute elkarrizketa bat zuek ikusteko haientzat zelan izan den esperientzia hori. Montatu du bideoa, egia da ez dagoela hau bezala inondo grabatuta, ze grabatu du ume batek, dakago esperientziarik horretan, baina haiek egin dute eta zuek izagutzeko. Egun gaur zengarren mailako ikasle batzuekin gaude, Scratch buruz hitz egiteko. Bere izenak hauek dira: Iker, kaixo, Uri, Imanol, Mikel, Anat, kaixo, Leire, kaixo, Peña, Jon, Peña,
zurekin hasten gara. Zure ustez, zer da Scratch? Scratch programa bat da. Oso divertigarria da. Hainbat gauza egin dira, adibidez, jolasak, animazioak eta errobotak. Luis, ikusten eta artean zer plantzatu zenuen? Oso divertigarria izango zela eta asko gustatuko zitzaidan. Iker, zer da gehiago gustatzen zaizuna? Gehiago gustatzen zaidana da programatzea gauzak eta pertsonaiak eta gauza hori. Eta gutxien? Fondoak ipintzea eta hori. Imanon, zure ustez pentsatzen duzu Scratch eskoletan erakutsi behar dela? Zergatik? Scratchen bidez, matematika, beste lidertzen eta ikasten da. Baina, zaila erreza da zuretzat? Niretzat erreza da. Zergatik? Programa oso ondo antolatuta dago. Ezkerrean, karratu batzuk dituzu. Irakurtzen dituzu eta egokiz jokatzen gauzak programatzen dituzu, bidez mugitzea minutu bat. Mikel, zer da Scratch eguna? Egun bat, erakusketak egiten dituzen leku batean eta beten dira ikastetxe batzuk bere proiektuak erakustera. Parte hartu zenuen Scratch egunean? Zer iruditu zitzaizu? Oso divertigarria, interesgarria beste eskolek egin dutena ikustea. Lehi, Scratch egitea duarte gaur iruditzen zaizu? Oso divertigarria iruditzen zaitzea. Eskerrik asko muchas. Honekin ja bukatu egin dugu, bakarrik gelditzen dugu animatzea, Scratch egiten oso divertigarria dela, Scratch eguna oso polita da, ez dira oso gauza zailak egin behar, eta gainera, eskola publikoaren aldetik ez dago ia inolako errepresentaziorik. Iaz, egon ginegu, beste eskola bat egon zan, baina nik uste izan zirela estraskolar bat. Da, orduan, guri asko gustatzen zaigu. Eta kikia galdera dut. Honen inguruko tutorialik dago, tutorialta bat ikasteko eta... Pila. Internet sartzen duzu Scratch tutorial YouTubeen eta agertzen dira batzuk oso interesgarriak, errezak, oso... Eta zuko ikasi oso tutorial horiekin edo... Nik apurra denetariko egin dut, egon dira deialdiak formakuntzan lehenengoz ezagutu nuen, izan zen... Ni ezagutzen nuen, etorri zalako eskolara ordezko bat, eta bera ulertzen zuen, eta hasi zen prestatzen umeekin, gero berak alde egin behar izan zuen, eta niri tokatu zitzenan jarraitzea Scratch egunera joateko. Ezer jakin gabe. Ni hasi nintzen, baina umei bazekiten zen. Naiz eta gu, nik uste hauek gaur egun badakiten iban eginago. Naiz eta gu asko ez jakin, haiek gauza bideratzea, ze haiek berehala jarraitzen dute, sakontzen dute eta horrela. Horre bat, Miriadax, eta hor, UPV ehatzeko hartu dute eguneko ikastaro bat azkartzen duz. Jarriko dugu esteka blogea, baina. Eta adibidez, adinean sartzeko hau, begira, esaten dute adibidez lego hau, prestatuta dagoela 7 urtetik 11 urteraino. Nik uste lehenengoz hauekin egin genuen lehenengo pausoak nik uste laugarren mailan, ez? Edo hirugarren mailan, baina izan zen bakarrik ikastea, erakustean nolakoa zen. Egia zanez, ondana benetan egin dute iaz eta horren egiten dira, ez? Baina, nik uste harinago zile egin dira.
Bueno,